austegiak ez dauka, ez dauka da zentzurik, eske ez dauka bizitzarik, ez dauka rekorridorik. Guk badakigu erraustegiak geldituko dela. Gure helburua da lehenbailen gelditzea. Garbi dago aldaketa klimatikoan eragin zuzena dula. Garbi dago materialki ez da erretzia, materia erretzia ez da etorkizuna, etorkizunaken bukatzea da. Hori hoitatik bakarrik hasita guk hasi beharko dugu gehiago birziklatzen behar degulako, osea, bestela ez dugu edukiko materialik. Hori da, munduak ez duen mango gehiago, erretzeko ez duen mango. Eta beti ateatzen zaizkigu. Erraustegira bialtzen degun, euneko, irurogeita mar bat inguru, birziklagarria dela. Ja, birzikladuta gero. Eta hori demostratzen dugu guk karakterizioetan da, jendia oso harrituta gelditzen da. 2015ko gutxi gora bera, ja, lagenera mazkin 11 urte, aztertzen munduan zehar argitaratzen zien osasuna eta ikerketa osasuna eta arrazkoetan arteko lotura ikertzen zuten ikerlanak. Orduan ikusten genuena zen errosketen inguruan hainbat gaixotasun izateko arriskua gehitzen zala. Ala nola sortzetiko malformazioak, pisu bajo jaiotzeko garaian, arnazbietako gaixotasunak, gaixotasun kardiobaskularrak eta minbiziak. Minbiziak oso toki desberdinetakoak. Gu jarraitzen dugu gure ikerlanekin eta ikusten dugu, azkeneko ikerlanen arabera ere, hildo beretik handi joaztela. Zango da ere bai, emaitza hoiei eta ikerketa hoiei, sinesgarritasuna kentzen dienik, zilegi dira denak, baina gure ustez osasuna ari garelarik, ez? Arrisku gutxak, ez? Arduraren eta prebentzioaren printzipioa, ez? Aplikatzea eskatuko luke eta ikusi dugu nola kasu honetan berriro ere ez da arrisku hutsa egoteak, ez? Eragotzi halako azpiegitura bat martxan jartzeak. Donostia nola eraiki behar zen herri bat erraustegia, eneko goiari alkate zegoen ja orduako, zenbait gauza eskatu genizkion erraustegiari buruz, bat izan zen logikoki ez martxan ez jartzea, eta bestalde batetik eskatu genion gu kontrolatu alizatea, Zubietako herri batzarra kontrolatu alizatea erraustegia. Eta eneko goiek esan zigun ezetz, eta gu garantia batzun nahi genitugula, eta beak esan zuen garante zala. Gero ikusi dugu zer nolako garante daukagun, zergatik erreka ere erreziguten, eta beste guztiok jarri ditugu salaketak, Donostiako udaletxeak ezik. Dana da opakoa, ez dago gardentasunik inundik inora, eta adibidez, Arkaitz-errekakoa gertatu zenean, guk berehala esan genuen kutsadura horren jatorria goran dagoen errauste plantan zegoela, ez? Hor amonio isuri bat egon zen, eta gerora demostratu zen hala izan zela, ez? Eta halako albisteak beti prentsaren bidez jakiten ditugu, kanpotik jakiten ditugu, gurekin inor ez da jarri harremanetan. Baina ikusten dugu ere, istripua gertatzen direla, mekanismoek huts egiten dutela, lehengo hasten jakin genuen transformadore batek matxura izan duela, eta ondorioz planta horrek ez duela barolizatzen, ez duela elektrizitaterik sortzen, eta beraz, errauste plantaren jardueraren helburu nagusia den hori momentu honetan ez direla hori egiten ari. Inork ez du azalpenik ematen, inork ez du ezer esaten, eta hortan oso kezkagarria da dagoen isiltasuna, dagoen gardentasun eza. Mundu honetan nahiko gaude horrela, zatik, datu gutxi ematen dizkigute, baina ematen dizkiguten datu detatik ere, badakigu erretzen den eren bat ura dela. Ostra, datuak zergatik diskutatzen gaituzue. Denok dakigu ura ez dela erretzen. Denok dakigu.
eta zer onura dakarkin ura erretziak. Zergatik izkutatzen dituzu gauzak. Zergatik ez dituzu azaldu nahi gauzak, ez? Piska bat, azkenean, ze gordia badaukatzulako. Eta gero bestaldetik gertatzen da gauza bat. Gauza bada, zera, legediak agintzen duen diosinen neurketa nola egiten dien, egiten dire legean arabera 8 ordu hiru hilabetetik behin, neurketa horrekin behar die erraustegia egoera egonkorrean dagoenean. Orduan, claro, gauza bada hori eta beste gauza da zer nolako funtzionamendu daukan erraustegiak egoera ez egonkorren dagoenean. Edo martxan jartzen denean, labea bizten denean, edo labea itzaltzen denean. Gero aparte, zera gaz jarioak, edo gaizki funtzionatzen duenean, matxurak. Kaso hietan, erraustegik isur dezakete, normalean isurtzen dutena, baino mila aldiz diosina gehiago. Eta kaso hietan, diosinak ez dien neurtzen. Ez funtzionatzea modu, ez egonkorrean, ez da hain ezoikoa. Egia da gu kilometro zeroen aldekoa gera, baina kasu honetan ez. Kasu honetan ez zergatik, nahi genuen zehozer altzan neutralena izatea. Ez genuen guk ere, ez da guk ere ez genuen kutsiatu nahi historia hau. Nik uste daukagun gauzarik importantena dela, gu hasi ginela martxan hauekin, erraustegia martxan jarri aurretikan. Eta bai, entzun genuen Biodonostia hori egiten nahi izana, baina bueno, Biodonostiak ez daukagu daukaguna dela zero neurketa. Zergan gero, behin martxan jarri ezko oso erresa argudiatzen ez, eske kutsadura lehendikan bat zegoen, kutsadura hango fabrikatik zetorren. Bueno, gu badaukagu martxan jarri erretikan, eta hori Biodonostiak ez dauka. Une honetan badaukagu Eusko Jaurlaritzaren kontrako auzibide bat martxan, iazko otsailean Zaldibarko hondamendiaren ondotik, Eusko Jaurlaritzak baimena mantziolako Zubietako errauste plantari jatorri industriala duten hondakinak ara eramateko, ez? Orduan biztan da erabaki hau hartzen dela Zaldibar ondotik, tokiri gabe geratu zirelako eta beraz horri soluzioa nun eta Zubietan. Bazitun lege ikuspegitik zalantza ugari eragiten zizkigun eta beraz horregatik erabaki genuen ebazpen horren kontra alegazioak aurkezteko. Alegazio horiei ez zieten erantzun eta beraz une honetan kontentzioso bat daukagu Jaurlaritzaren kontra esan bezala auzi honetan. Ba, gustatuko leitzaidake Gipuzko mailan hondakinak kudeatzea beste modu sanogo batean kudeatzea. Eta beraz gure estrategia bada errefuxik ez sortzea eta ondorioz errauste plantara gure herritik errefuxik ez bideratzea. Alegia errauste plantari jatekorik ez ematea, ez? Pentsatu behar dugu, erraustegik isurtzen dituzten kutsatzaile horik azkenean dira, ba, bueno, erraustegi ez balego, ez eliratekela airean nengo,